Baserri lurraren egoeraren inguruan, azkenengo hamarkadetan bereziki landu izan dugun elementu bat izan da zenbat baserri lur galdu egin den, hau da, zenbat artifizializatu den, ez? Eta horrek esan nahi duena da, lehen baserri lurra zirenak elikagaiak ekoizteko, nolabait ere beste aktibitate batzutarako bideratu dira eta beraz okupatu egin dira, horrek galdu ditugula, ez? Eta gainera azpimarratu behar da, galera horien intensidadea asko biderkatu dela azkenengo bi hamarkadetan, kasik 3 hamarkadetan, ez? Alde batetik baserri lurra galtzen jarraitzen dugu, baina aldi berean ere nabarmen agertzen da populazioak nolabait ere metropolien inguruan pilatzen ari direla, ez? Eta horrek esan nahi duena da, baserri lurrak nekazaritza galtzeaz gain, baserri lurra dauden eremu askotan biztanle barik gelditzen ari garela eta herri txikiak uzten ari dira, ez? Instalatzeko orain pertsona berri bat mundu hontan sartzeko oso zaila da. Lurrak ez dakiz ema balio duten, baina izugarria da lurraren balioa. Bodega bat sortzea hasieratik ere, ez dakiz zenbat 1000 euroko inbertsioa izango litzatekeen. Ez baduzu lortzen norbaitek errentan ustea lur batzuk eta hasieran errentan hastea matxa saltzen eta bodega txiki bat lortzea norbaitek utzita edo ia imposiblea da masti zaintzan zerotik hastea. Niretzako sistema dauen moduen montauta imposiblea da zerotik hastea. Gaur egun ganadoakaz. Inbertsioak dire larra handiak. Bebai ez dago lan lurra ez erosteko, ez alokatzeko aukerarik. Todo está enfocado, maquinaria, infraestructuras están enfocadas para la gran industria y entonces hay dificultades para encontrar maquinaria, infraestructura que esté adaptada para producciones un poco más artesanales. Diru laguntza lanak doaz utan gaitik, ez? Harreman bat dekozun lurran eta ganadoan artien. Orduan dana dau pentseuta, tamaina konkretu baterako proiektuentzat, eta karo, zuk zerotik hasi nahi badozu edo norberak, zerotik hasi nahi badau, igual proiektu txikiago baten, ikusteko, ez? Ez dagoelako aukerarik gaur egun. Orduan, hori, errealidade hori ikusitzen, niretzako klabia izen da, ja martxan zegoen proiektu bat, baten sartzie, eta txertatzie neu. Esan da, guk eukizpagen nun hasiko ginen, gaur egun lurre eraikuntza, azken lehenengo tamai eskolan esatuz bain gogu ez da gizera, baina gero kontu dutzen dira ez, baina hau dana egiteko zelan egiten da. Azken baten lur guzti horiek ja ez jabetza pribatua, baizik eta konzentratzen ari direla oso gero eta pertsona gutxiagoen eskuetan, ez? Eta argi dagona da, horretarako da laguntzen duela asko Europako gaur egun daukagun nekazaritza politikak eta diru laguntzak bideratzeko sistemak, ez? Orduan, ez da bakarrik baserri lurrak galtzen direla, baizik eta daudenak ere, nolabait, gero bat esku gutxiagotan daude, eta aldi berean ere, gero eta arrisku handiagorekin, baserri lur horiek gainera ez lantzekoak, ez? Hau da, baserri inguruak utzitzen ari direlako beste faktoren batzu baitik. Para empezar con una explotación así, yo creo, bueno, como siempre es un poco lo que pasa es encontrar el terreno adecuado, ¿no? En un sitio donde los terrenos están muy valorados demasiado. Y justo nosotros estábamos buscando en la época cuando más caro estaba todo. Y eso era en 2008, 2007, por ahí. Entonces, pues eso ya, el gasto de ya y pensar también, vamos a buscar vivienda y terreno. Y eso fue lo más difícil. Luego la segunda, que era más específico a ese terreno, que tenía que hacer un acceso para que pudieran llegar los clientes para llevarse árboles, para poder llegar con un camión. Y tuve que hacer toda una inversión para hacer una pista aquí, ¿no? En el inicio de la inversión tuve que hacer una inversión grande de inicio, porque al no tener acceso a la tierra en casa tenía que hacer compra. Entonces decidí optar por ayudas y el mínimo era 1000 metros de invernadero y creo que unos 3000 de huerta o algo así. Egia da, hasi ginen terrenoak erosteko bilatzen, zailtasun asko genituela, ez genituen lurrak topatzen eta topatzen genituenak prezio oso altua zeukaten eta egin nahi genuenerako ezen bat ere bideragarria.
Eta azkenean urte batera edo topatu genduen hemen fikan terreno hau, eta azkenean terrenoak berak bazituen fruta nahiko txu sagarrak, ikoak, kokaranak eta martxan zituena, eta gero espazialetik nahiko zabala zen, eta ikusten genuen, igual invernaderoak eta obradora eta nahi pinteko aukera ematen zigula. Eta orduan erabaki genuen eta salto eman genuen terrenoa erostera. Hemen presio handia du lurrakin, eta orduan nekazari xok ez gaienak eta kanpotik gatozen handako lurrak lortzea nahiko zaila da. Hori eta gero etxia lortzea be ez da samurra. Así que bixak lortzea leku igualia nahiko komplikaua da bai. Da horik Araban, muten dau lur gehiago dauela, o aukera gehiago dauela, baina alatabe ez da erresa, Ez baldin bagotzu familixakon bat, herrin baten lurra daukienak ero, bastante zaila da. Baina, azkenien, erderaz esaten den bezala el que la sigue la consigue eta guk lortu dugu. Ezin da ez nekazaritza, ez arrantza nolabait ere irudikatu etorkizun bateri begira elikadura sistemak eta elikadura politika eta estrategiak nolabait ere aintzakotzat hartu barik, ez? Hau da, ze nekazaritza egingo dugu mendik 10 urtera edo ze arrantza egingo dugu, segun eta ze elikadura estrategia eramaten ditugun aurrera. Guretzako eraginkorrena hori behetik egiten hastea, herrietatik eta eskualdetatik, ez? Azken baten, 4 udalerri hartu ditugu, Bizkaikoak, Elorrio, Larrabetzu, Karrantza eta Erregoiti, desberdinak beraien artean, eta landu nahi izan duguna da, goazen aztertzera. Herri bakoitzean ze landar lur dagoen, eta dauden landar lur goiek zertarako dira egokiak. Hau da, elikagaiak ekoizteko, abeltzaintzarako, basogintzarako, goazen jakitera, ezagutzera, benetan herri bakoitzan ze lur daukagun eta zertarako bideratu aldugun. Orain arte, argi dago, elikadura estrategi guztiak botere ekonomikoen esku egon direla eta daudela oraindik, ez? Politika publiko zer egin behar dute, interbentzio publikoa horretarako. Sistema horren ondorioetariko bat da bai metropolietan konzentratzen egotearena biztanlego osoa, ez? Eta horrek ekartzen dituen desorekak gure ustetan etorkizune begira dira mehatxurik larrienetarikoak. Ondorio nagusienetariko batzuk dira alde batetik azkenengo urteetan udalerri bakoitzean ze artifizializazio maila egondan, ez? Eta ze eremu artifizializatu diren. Gero baita ere ematen duena da, hurrengo 10 urtei begira nolabait ere herri bakoitzeko plangintza orokorrak direla eta ze lur eremu nolabait ere izan aldiren artifizializatuak, ero pixka bat ze presio hori ze lurretan konzentratuko da. Eta seguru asko, berez sortzen duena da, ezagutza benetan herri bakoitzan baserri lurrak ze aukera ematen dituen, zer sortu alduen, eta hor, bereziki, elementuak ematen ditu eztabaidetarako plangintza orokorrei dagokien ez da ber, baina ez udalari begira edo udal agintari begira, baizik eta baita ere biztanlegoari. Biztanlegoa ere kontziente izan behar da, galtzen den hektarea bakoitzeko zer galtzen ari garen ere elikadura, elikagaiak sortzerako.